Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaur kontan Arazurira etorri ga Islada taldeko kidekin kontu batzuk egiteko. Ia zer dauke ama kontatzeko. Guazen! Asmatu ote duzu, aizu, asmatu ote duzu. Idatzi kutre baten, arima zara. Ekarri dizkidan izpi, beroen artean eztuko ez dudan irribarre bat. 2014 etortzen zait burura, kolorezko argiak sentitzen, ametsak ta zinak, behin betiko zehoz deraldago, gezurrak ta minak. Guztitako aleotzen nago, ezin naiz pentsatzen gelditu, deiabu baten. Ezin naiz pentsatzen gelditu, ezin naiz pentsatzen gelditu. Asmatu ote duzu, aizu, asmatu ote duzu. Idatzi kutre baten, arima zara zu, ta gehiegi aldendu banaiz gertuago senti nazazu, luzatzen dizudan kantu honetan, ta gehiegi aldendu banaiz. Barregin baino lehenago elkar begiratutakoan keinu batekin ulertu gara. Berandutu zaigu ordu azkar pasada, eta oraindik luzatzeko bada. Asmatu ote duzu, aizu, asmatu ote duzu. Idatzi kutre baten, arima zara zu, ta gehiegi aldendu banaiz gertuago senti nazazu, luzatzen dizudan kantu honetan, ta gehiegi aldendu banaiz. Ezin naiz pentsatzen gelditu, deiabu baten. Ezin naiz pentsatzen gelditu, ezin naiz pentsatzen gelditu. Ezin naiz pentsatzen gelditu, deiabu baten. Ezin naiz pentsatzen gelditu, ezin naiz pentsatzen gelditu. Ezin naiz pentsatzen gelditu, deiabu baten. Ezin naiz pentsatzen gelditu, ezin naiz pentsatzen gelditu. Ezin naiz pentsatzen gelditu, deiabu baten. Noiz eta nola sortu zen Islada taldea? 2021 elkartu ginen hirurak, baina duela urte bat lehenago hasia ginen beinatetani beste batzuekin elkartzen, hasi berriak ginen, gutxi gora bera gure instrumentuekin. Eta bai, hirurak lehenengo aldiz, esango nuke 2000 eta esan duzu 2021 ez? Bai. Eta zein helbururekin hasi zineten elkartzen? Hasiera batean zuek biak, gero hirurak? Ba, ideia zen, pixkat instrumentuarekin rodaje hartu pixkanaka, ensaioak egin, gustatzen zitzaizkigun abestia jo, eta pixkanaka konposatzen hasi, zegoen hortan berriak ginen, beinatetan eta aritzekin... Kuarentenan ez, hasi zinen. Bai. Osa, guk beti esaten dugu hasi ginela pixka bat jotzen ikasten, eta biak. Ez genekin jotzen, nik bateria erosi nuen bateria elektronikoa kuarentena garaian, igual nik baino rodaje gehiago zeukan gitarrarekin, eta hori,
pretensio hori gabe, osea, hasi ginen, benolako ongi pasa, Bai. jotzen ikasi, eta igual aritz sartu zen momentuan, ja esan genuen, goazen egitera proiektu bat, eta hor arte. Horrela izan ziren, behintzat gure hasiera aritz sartu arte. Eta izan zen pixkat igual, abiadura puntu bat gehiago ez aritzekin, Aritzek Urkaberekin zuen bere ibilbidea, komposizioan ere hasia zen, grabatzen ere saseatzen, eta lokala importante. Eta lokala garrantzitsua, ez genuen deus, así que bai. Oso ongi eta taldea hirurak zarete, ezta? Bai. Ze adintarte duzue gutxi gora bera? Pues ni naiz 2001koa, eta... Biak 2000. 2000koa. Talde gaztea. Bai. Oso ongi eta baduzue filosofia konkretu bat ez egiten saiatzeko garaien, konposatzeko garaien, kontzertutara joateko garaien. Nik esango nuke, saiatzen garela hirurok izatea aske edo zer proposatzeko. Bai letren aldetik, musika aldetik, nahizetan izan bateria, igual hauetako batek proposatzen baldin bait gitarra ritmo bat, edo nik bateri izan da letra edo melodia bat, saiatzen gara hori, oreka bat bilatzen, eta bueno, hori izan ditugu gure sorkuntza prozesuan, gure aurrerapena, gure blokeoak, baina bueno, nik uste etorri garen puntutatik oso garro eta hori. Gehien bat disfrutatzen dugula egiten dugunarekin. Eta gutxi gora bera zein da rol banaketa konposatzeko garaien? Esatezue denak itezuela denetik edo denan ideak daudela onartuta, baina bueno, egongo da hor funtzionatzeko modu komun bat, segurazki? Bai, bueno, esan duten bezala, nin dauka rodaje handiagoa eta nila konposatzen baita esperientzia neukan eta haiek kas instrumentoekin hasi berriak ziren eta nik ez, orduan bai hasiera batean gehien bat nik eramaten nuen pixka bat rol principal hori, ideiak ekartzea, proposatzea eta baina bueno, pixkanaka aldatzen joan da, nik peintza aldetetan ez naiz kasi sartzen, proposatzen ditu gauzak, baina haien ideien gainean. Eta hori, bai, pixka bat orain berdindu dela rol banaketa hori. Ez? Oso nita letrak egiten dikizue zuek orduan ulertzet? Egon dira garaiak, baina, bueno, azken diskako igual banatuak, ez? Igual zuk pixkat, ni baino pixkat gehiago, baina, bueno, hori, pixkat esan dizudan hasieran dela, guk ekartzea gure etxetik gure proposamenak eta gero beha hiruron onarpenarekin, ez? Hirurei gustatu hartzaigu, nahiko exigenteak gara gure buruarekin eta, bueno, deskarte nahiko txo izan ditugu onaino iritsi arte, baina, bueno, emaitza zarro eta pozik. Nik uste dela gauza polita eta sakrifikatua, bueno, gu hiru gara eta ez gara asko, baino hirurak sartzea konposaketa prozesu hortan, ez? Osea, batzutan igual ez dakit entzun dugunaren arabera, talde batzuk bate konposatzu dena, ez? Eta gero igual denen artean forma eman, baino bai burua esan daiteke igual aritz dena pixkat perspektiba gehiagorekin ikusten dituenak gauzak, eta bainateketanik ahots melodiak, letrak, baina bueno, beste gauzak instrumentalak ere proposatze ditugu eta hortxe gabiltza pixkat horrekan hortan. Gainera baita, igual esango nuke, hirurok daukagula konposatzeko grina edo ez? Eta orduan ez da hemen ez diogu inori emango rola, konposatzearen rola. Hirurok nahi dugu eta orduan horreka bilatu behar dugu, nola bai. Eta orduan zuen repertorioa dena da zuen abestik edo bertsioak ebaik ikuzu edo hori nola da? Propioak ditugu 8. 8 dira. Bai, eta beste bi atera ez direnak jotzen ditugu. Bai, eta oraintxe gure intentzioa da jarraitzea konposatzen, baina hori da, ditugunak. Eta bai, betetzeko kontzertua, bertsioren bat sartzen dugu. Oso eta bertsio aukeratzeko garaien, horre bai badago eztabaida. Baita. Eztabaida dago. Beste dago eztabaida. Orokorrean. Eta eskerrak dago eztabaida gauza honak dakarta, baina bai, hori jotze ditugu bertsioak eta bertsioak askotan igual hasiera batean bai izan genuela pixkat krisia musika estiloari dagokionez. Ez genuen oso argi zer egin nahi genuen eta hori bili ginen hilabete luzaro lehenengo kontzertua iritsi zen arte, pixkat estiloa definitzen. Oraindik ere jarraitzen dugu estiloa definitzen eta nik uste ez dugula inoiz bukatuko. Baina bertsoak ere egon dira pixkat baldintzatuak estiloari begira, ez? Baina, bueno, nik uste jotzen ditugunak jendeari gustatzen zaizkiola eta
eta ongi, gu eroso haiekin, osake. Bueno, orduan nahiatu da galdera zaiena egiteko momentua dela, zein da zuen estiloa? Zein esango zinduke dela? Hemen bai indezakula debate oso luze bat. Baina. Igual, esango nuke ateratzen dena dela estiloa, ez? Eta ateratzen dena izaten da, hiruroi konbentzitzen gaituen hori. Ze beti bilatzen dugu igual, gaina denboraldiak ditugu, pues, pixka poperoagoak, pixka agresiboagoak, ez? Eta ateratzen da besti bat, gustatzen zaigu hiruroi, eta hori da estilo atera dena. Bai. Polita baita. Etiketa bat, etiketa Piskat izenburu bezala guk dugun koinoa gure artean, zeta besterik ez, da pop agresibo, bilatzen dugun olako zeo zer, gero batzutan hasten gara diskutitzen bat bestaren artean, no? Baina hori ez da, hori bai da, ez dakigu ere zer den, baina hola pixkat ideia kontzeptu bezala esaten duguna gure artean da, pues hori, pop agresibo utziko dugu, hor batzutan jotze dugu mas arrokero, ez dakit, denetarik, gero ateratzen dena da eritzek esan duena. Bai, kontutu zabala da gaina, ez? Pop agresibo bezala, hor etiketa zabala, ongi da. Eta ze topatu diteke zuen letratan? Zuen konposaketa eta zaitu gaizketan, zuen letratan, ez dakit, badaon, ez dakit, tendentzi bat edo? Hitz egiten dugu, egia da, hitz egiten dugula asko, pues, guri gertatu zaizkigun gauzei buruz. Ni bai naizela igual gehiago de tirar más metáforas edo eta hola, eta bainatek igual gauza konkretoagoak, osla, egunerokotasunari, ez dakit, hortik jotzen du gehiago. Baina hitz egiten dugu gehiena gure gauzei buruz. Gero, pues, ikusten badugu, ez dakit, pues, zehoz ez bat zaigu gustatzen eta pues, gauza batzuk esatera gustatzen zaigu, baina gure bizitzari buruz hitz egiten dugu. Letra pertsonalak orduan zelalen, ez da? Bai, orokorrean bai. Bai. Nik uste hori bilatu dugula interesgarria zela guretzat, musika taldearen espazio izatea gure isialderako eta gauzamenerako espazio bat, eta hartaz aparte ere gure bizipenetaz edo arazoetaz edo gauzaz berdinak ere letren bidez hitz egiteko eta hori, gutxi gora bera horren inguruan hitz egiten dute gure letrek. Osongi, eta ze zailtasun topatu dituzue onera aiatu arte? Bueno, leheno ensaio lokalana aipatu du. Bai. Non ensaiatzen duzu momentu honetan? Ensaiatzen dugu Arazurin, Aritzen Aiton Amonen etxetik gertu. Eta okagu sorteaz, igual aritzuk azaldu bat dezakezu nik baino beto, baina okagu lokala eta estudioa bateratua. Bai, hemen lokal txiki bat daukagu dela zela tailer bat, 3 sala txiki daude eta pixka bat egokitu genituen eta batean daukagu entxegu gela eta bestean hemen da gaude. Montatu dut estudio bat, Luz Estudio, egingo du pixka promoa. Eta, hemen esatzen dugu oso gustora egia zen, gainera hori sortea daukagu ordutegi aldetik nahi dugunean hemen gaude, ez dugu konpartitzen, gainera justo daukagu erreka eta gero jarria, ez dugu inori molestatzen, eta nire Aiton eta Amonak superpozik. Nik uste azkenean, taldearen gakotako bat dela egoera hau, ze azkenean entxegu gela ordaintzen ibili beharko bagina, estudioa ere bai, gure abestiak kaleratzeko, no sé cómo lo habríamos hecho para llegar aquí, porque ya esan, diru aldetik, hasten diren talde guztiak bezala, zaila dirua biltzea eta gastuak beti daude. Orduan, gure egoera izan da super ona, beste talde askok egon barko dira borrokan horrelako kontuetan, eta nik uste borrokak mantendu behar direla aldarrikatzen musikariek izan badituzela espazioak, eta bai estudioetara hiltzeko erreztasunak, ze horrela ezagutuko dugu musika berria, jende berria, eta gu ere borroka horren alde gaudela. Naiz eta izan kriston sortea, esaten dugun bezala. Eta bestelako zailtasunik topatu duzu, hemen esan du kriston suerta eduki duzuela, jaten seguro duela hor oztoporen bat bidetik. Zailtasunak? Ez dakit, igual konposaketari dagokionez esan duguna hirurak inplikatzen garela, eta batzutan izaten ditugula gure burua usteak eta blokeoak, eta hortik aparte, ez dakit. Igual, hasieran esango nuke, lehentasuna eman genionez, konposaketa lanei, hori bili gina hilabete luzaro kontzerturik eman gabez. Inautetabiek gonden kontzertuak emateko gogoarekin,
eta askotan non jarri balantza, ez? Konposaketan edo zuzenekoari begira zerbait prestatzea, baina azkenean 3 argi geneukan ez genuela izan nahi bertso talde bat, atope bertso taldeekin, baina guk geneukan grina hori zerbait propio ateratzeko, eta igual beste gauz bat da, igual gure musika propio aterata zailago igual egiten zaigula, leku ezberdinetara iristea, kontzertuak lotzea, baina bueno, ikusi dugu bigarren lan honekin, baina gehiago deitu gaituztela, orain uda honetan ditugu 5 kontzertu, eta bueno, hemendik aurrera, begiratzen dugu optimismoarekin aurrera, osake. Oso egin. Eta, hori, anonei bizate, gutxura bera ze espaziotan jo duzu baina arte, esan duzela hor udan 5 kontzertu bai jo dituzuela? Adibidez, udako kontzertuak izan dira, Alde Zaharreko taberna batean. Parega taberna, Aitzina Garazi, eta asteburu honetan egon gara Txosnetan eta Faian eta Erronkarin, eta San Fermineko Txosnetan eta Rosadiako Txosnetan. Osea, batez ere Txosnetan eta tabernetan. Eta Nafarroa mailan ere bai, ezta? Bai. Azera gara, Gasteizera pare bat aldiz, baina beste guztia Nafarroan. Urlatako gaztetxean joan nuen, baina horia Zonaldeko eszena errepasatu duzu alderik alde, ezta? Txosna. Bai. Eta zer motibatzen zaitue azkenen, badaude zailtasun batzuk, badau inbertsio bat, ez? Azkenen dena dauke desgaste bat, seguro estudioak badola bere desgastea, instrumentuk ere bai. Zer motibatzen zaitue elkartzea, etortzea hemen ensaio lokalea eta konposatzea edo zuen etxetan? Nik uste dut pixka bat kasi taldea sortzearen berdina, ez? Osea, musika egitea, daukagun grina hori, ez? Eta zerbait propioa sortzearen gogoak, ez? Bai, hori ematea gure alea proposamen berri bat sortzea, eta bueno, nik uste guztiz lotua disfrutatzearekin. Osea, ze musika taldea inoiz ez dugu ikusi nire koina lanbide moduan, baina esan nahi dut hartu dugu beti gozamenez, gure bizitza pertsonalak lehentasunei emanez, eta hartzen dugula gozatzeko, eta azkenean gure musika konpartitzeko jendearekin, eta etorkizunean gehiago zabaldu baldin bada, eta jende gehiago iritsi albazaio, hobe, eta ongi. Eta zein esango zinuke dela Islada talden bereizgarri bat, igual beste taletan topatu ez ditekena, jarrera aldetik, ez da izan beharrik zerbait fisikoa edola, baina, zein izan diteke bereizgarri bat? Nik esan nuke, Inauten ahotsa dela nahiko bereizgarria, esan nahi dut. Mutil ahotsa izan da, askotan entzun nahi ditugula ahots oso hautsiak edo, ez? Zure ahotsa lehunagoa da, eta ere pop melodiak egiten ditugunez. Igual hori izan daiteke bat, ezakit ikusten duzen besteren bat. Bai, gero beste alde batetik, komentatu dugun guztiagatik, dena sortze dugula guk. Osea, grabatzen duela Aritzek, konposizioa da 3 artean, eta dena, ikusten den guztia da... Eta bideoak ere beñatek, bai. Da dena sortze dugu guk, esan daiteke dena. Oso etxeko proiektua. Guztiz, bai. Aritzen Aiton Amonen etxetik gertu, oso familiar sentitzen dugu proiektua, eta gure zale gehienak eta, pasidante todos los fans dira gure kuadrillak eta datozte gure kontzertutara, eta sentitzen dugu kriston babesa, sentitzen dugu oso etxekoa Islada proiektu moduan, bai. Bai, oso etxekoa da, azkenen esaten duzunare bai, ez? Produzitzen duzunare bai, zuek produzitzen duzue, autoekoizpenan horre bai badago balore bat. Bai, guztiz. Eta nik uste ere bai bereizgarri garrantzitsu bat dela, ez? Azkenen beti joatenga kanpora edo joan behar izatenga, ez? Bai, estudio batera edo diseinuak beste bateri eskatu, bideoa, eta nik uste bai dela bereizgarri garrantzitsu bat hori, dena dela etxe nine. Diseinuan bai eman botatzi egula orain arte bota egu denetan eskua... Iñaki Tristanek hasieratik egin dizkigu ditugun bi portak eta merchandisinga, eta ere superpozik berarekin. Eta hemendik aurrerako baduzue erronka bat, erronkarik, epe motz edo luzera behide? Justo harrapatzen gaituzue pixka bat hori, igandean eman genuen azken kontzertua, ez dugu momentuz beste kontzerturik, eta pixka bat nik uste gero hitz egingo dugula orain zer egin, baina ideia hori, konposatzea, eta albada
nahi duguna da zerbait luzeagoa atera, eta abesti, ez dakit, 7-8 edo abesti gehiago ateratzea, eta zerbait potentea egin, pixka bat kolpe bat emateko moduan, ez? Baita ere igual, buelta bat eman orain arte egin dugunari buruz, aldaketaren bat sartze ere proposatu dugu, igual takit efektoekin jolastu, hautsarekin zeo zer egin, eta zuzenekoari begira ere komentatu genuen azkeneko kontzertu eta gero, pues, gustatuko litzaigukela ere zeo zer berria kontzertuekin bueltatzen garenerako. Baina oraindik deus pentsatu gabe, baina bueno, ideak hortxe daude gutxien, Eta aber kapazak garen, lan luze bat egiteko, aber garen geratzen epe motz batean, eta epe motz batean geratzen bada usoratuko gara, baina, bueno, lo que sea, bienvenido, eta oso, eta hola, bukatzen jateko, galetuko izuet zer den islada taldek eman dizuen hobena. Esaten zinuen hasi zinetela instrumentukin justu horrekin batera, ezta? Zuen instrumentu ikasteko aitzaki bate bai bazela, ez? Bai. Orduan, zer da eman dizuen honena talde baten proiektu honek? Ni pertsonaki pare bat gauza, esango nuke lehenengo laguntasuna, irurona, porque ni inautuz duen apenas ezagutzen, elkartu gara eta ezagutu gara musikangatik, eta aritz ezagutzen ginen, baina ez ginen lagun ginak, ez? Eta bigarrena da, sentsazioa, zerotik eta existitu ez den abesti baten sorkuntzan parte hartzea, zerbait ateratzea, eta zure lagunak ikustea abesti horiek kantatzen, nik uste horrek niri sortzaile moduan betetzen nau, eta bi gauza horiekin geratuko nintzateke. Bai. Da, zure lagunek zer dioa? Bueno, denetarik, baude batzuk eratu direla punk rock garaian igual orain pop egiten dugula, ez dieteen beste harrapatzen gura abestik, baina bueno, iritsiko dira harrapatuko dizkien abestiak, osea que, jazta. Nik uste Goia komentatu duena lehenengoa, ezagutu gara eta egin gara oso lagunak, eta egin dugu kriston harremana eta hori oso polita da, hori jazti inorken duko, eta hori komentatu duenaz aparte ere, sorkuntza hortan parte hartzeaz eta zeo zer sortzeaz aparte, nik disfrutatze dut asko ere zuzenekoetan jotzen, eta ez dakit, bai, bukatze dugula oso nekatuta irurak, ez dugu egiten beste munduko ezer orain arte, baina bukatze dugu jota eta bai, uste horrek ni betetzen hau asko, ez? Mira, hor letra berri baterako zaizue. Oso, ongi, eta bukatzeko nahi bali maduzu zer bat esan gabe gelitu dena, publikoari, nahi duzuenari? Pues, ez dakit. Bueno, jarraituko dugula zeo ze sortzen, eta bati gustatzen bazaioia, zeo ze egin dugula. Hori da. Oso, ongi, baskarrik asko baztek. Bai, zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.